Gerta daiteke, izena eta pasahitza sartzean, hemen nabigatzailean galdetzea ea gorde nahi dugun pasahitz hau. Non gordetzen dira pasahitzak? Ikusi baino lehenago, gauza bat, nabigatzailean zure izena, zure ikurra ez bada agertzen, beti nunca klikatu. Zure izena, zure letra, zure ikurra agertzen bada, orduan bai, gorde dezakezu. Eta orain, ikusiko dugu, non gordetzen dira. Kontu honekin egingo dugu. Ikusteko non dauden nire pasahitzak gordeta, klikatu zure izenaren ikurrean, baina azpian dagoenean, ez goikoan, bi daude, hau da nabigatzailearen izena, eta behekoa da kontuaren izena. Ireki behar duzu, Googleko aplikazio bat ikusteko hau. Beheko ikurrean klikatu ondoren, klikatu Google kontua. Eta hemen, segurtasun atalean, azpian, daude pasahitz guztiak, gordetako pasahitzak. Klikatu. Segurtasunaren aldetik, galdetzen dizu berriro pasahitza. Eta hemen daude gorde dituzun pasahitz guztiak. Ahazten bazaizu, ikusteko, klikatu begian. Eta hemen ikusgai agertuko da. Kontuz, zurea ez den ordenagailu batean nahi gabe gordetzen baduzu pasahitz bat, zoaz aplikazio horretara, Gmail kasu honetan, zoaz Gmailera, agertuko da mezu hau, gordeta dagoela, ezabatzeko, klikatu sakarrontzian. Onartu, eta erabiltzaile horrek ez du gordeko zure pasahitza. Googleko kontuan sakontzeko beste tutorial batean. Eskerrik asko, agur!